Badakizuen nora etorri gehan, gaude Arditurriko meategietan, Oiartzunen. Eta badakizue zeintzuk egon ziren hemen duela 2000 urte? Arditurriko meategiak Oiartzunen daude. Bere izena esaten duen bezala meategi batzuk dira. Eta gure mendietan izan dira urte askoz, intxisuekin batera. Baina lasai, GPS-a ez da galtzen, intxisuek wifia jartzen dute hemengo mendietan. Aiakarrien azpialdean daude meategi multzo hauek, hemen daukagun sarrera bezala. Eta urte asko erabili dira hemen bertan mineralak hartzeko, adibidez zilarra edo fluorita, hemen daukaguna. Meategi hauek Erromatar inperioan ustiatuak izan ziren, baina aztarnek erakutsi duten bezala, meategi hauek ere Erromatar inperioa baino lehenago erabiliak izan ziren mineralak lortzeko. Gutxi gora bera 2000 urte izan dira ustiatuak, eta historia zehar generazio asko egon dira mineralak ateratzen. Garai hartan burdina ateratzen zuten, eta ondorioz hainbat hola kokatu ziren eskualdeko erreketan eta ubideen ertzetan. Erromatarren inperioa eratzen hasi zenean, 2. urtean Kristo aurretik hasi ziren beste inperio batzuk konkistatzen. Hauek mineraletan aberatsak ziren eta adibidez izan ziren Hispania, Dacia eta Britania. Garai hartan teknika ezberdinak zituzten mineralak ateratzeko, adibidez burdinezko teknika, teknika eolikoa eta garrantzitsuena erruina montiu. Teknika honek mendiak eraisteko eta mineralak ateratzeko ura erabiltzen zuen. Meategi hauek berez ez ziren Erromatarren aurkikuntza izan, baizik eta onera iritsi zirenean bertako herritarrek jada ezagutzen zituzten lekutara etorri ziren, adibidez Arditurrira, eta beraien probetxurako ustiatu zituzten. Imperialen moneta, eraikuntza eta armamenturako ezinbestekoak ziren harribitxia hartzen zituzten, adibidez zilarra, urrea, burdina, kobrea eta beruna. Baina hala ere, Erromatarrak hemen egon zirenean ez zioten kasu handirik egin burdinari. Eta aurrerago, hemendik joan zirenean, burdin erreserbak Aiakarrietan zeuden. Nire kideak esan duen bezala, momentu batean Erromatarrak hemendik alde egin zuten, eta tarte oso luze batez hemen ez zen ustiatzerik egon. 18. mendean, Sein familia, hemengo familia bat, berriro hasi zen inguru hauetan mineralak ateratzen, zilarra eta beruna lortzeko. Talakerri izeneko ingeniari alemaniar bat onera etorri zen, Carlos Laugarrenak aginduta. Zertara? Sein familia zertan ari zen ikuskatzera. Alemanak esanako hitzek ematen diote Arditurren aurketatakari tamaina. 200 gizon 200 urtez lanean aritu ere, ez litzateke nahiko izango mehatxolu guzti hauek zulatzeko. Arditurrin meategiaz aparte, museo txiki bat aurkitu dezakegu, non bertan informazioa ematen diguten aztarnekin batera. Baita ere, bisita gidatuak egin daitezke, eta hemen ikusi dezakegu kobazuloak barrutik. Bideo bukatzea ezinezkoa da Oiartzungo piztietaz hitz egin gabe. Mendi hauetan ezkutatzen direnak. Badakizuen nortzuk diren, ezta? Intxisuak! Hori da, erdi betiztu erdi gizaki diren izaki hauek hemengo mendi eta putzuetan bizi dira basandre eta sorginekin batera. Terri. Oso lotxateak dira, eta horregatik handa hain zaila ikustea, baina sekretutxo bat kontatuko dizuet. Asko maite dute aurrekin egotea eta festa. Erdi gizaki eta erdi betizu, hori mitologia alda, hori Arditurrin sartzeko bizarrerako pasaitza dirudi. Beno, hau izan da gaurkoz guztia. Espero dugu asko gustatu izana eta zertxo bait berria ikasi izana. Honera etortzera animatzen zaituztegu. Izan ere, Arditurri eta area iristeko lekua oso politak dira. Garai hartan burdina ateratzen zuten, eta ondorioz hainbat hola atera ziren erreken Erromatarren inperioa edatzen hasi zenean. Bat kontatuko dizuet. Asko maite dute.